Egunon, zu zara etxekoa? Baita zuri ere, bai Joseba dut izena, zu izaro izango zara, ezta? Bai, Tira, nahi baduzu etxea erakutsiko dizut. ederto. Bueno, ikusiko duzunez etxea era bat dago jantzita. Denetari dauka. Lehenengo eta behin, berogailua erakutsiko dizut. Hotz egingo duela esan dute eta premia izango duzue. Bai, hori esan dute. Etxe honek berokuntza zentrala dauka, eta hemen korridorean duzue termostatua. Eman bueltak gurpilari eta nahi duzuen temperaturan jarri alduzue. Oso ondo. Ezkerrean duzue jangela egongela. 6 pertsonarentzako mahai eta aulkiak, sofa, 32 beteko telebista. Argi orokorra duzue eta baita lanpara bat ere erregulatu egiten dena, argi lasaiagoa nahi baduzue. Eta jangelaren aldamenean sukaldea dago. Hor ere denetarik duzue. Garbigailua, hozkailua, mikrouin labea, labe arrunta, vitrozeramika, gosaltzeko kafe makina, ogisigor gailua, laranjaura egiteko gailua, eta tiraderetan, goian, mahai tresneria osoa. Sardeskak, kollarak, labanak. Erdian, sukalde tresneria. Burruntzalia, bitxadera, egurrezko sardeskak. Eta behean, zartaginak, lapikoak, presio heltzea ere baduzue. Bueno, eta korridorearen beste aldean logelak daude. Denak dira bikoitzak, baina eskuinekoak eta erdikoak bi ohe dituzte, eta ezkerrekoak birentzako ohe handia. Ohea jazteko izaraketa? Bai, izara eta manta sorta bana duzue gelako armairuetan. Astebete baino gehiago geratzen bazarete, aldatu egingo dizkizuegu. Ez, gu asteburua bakarrik geratuko gara. Bale, badazpada. Bueno, eta azkenik, korridore barrenean, komun handia duzue. Konketa, bideta eta bainuontzia duzue hemen. Beste komun txikiago bat badago logela handian. Han komuna eta dutxa dago. Ba, oso ondo. Bueno, eta bestela, hor korridoreko armairu estu horretan, hile lehorgailua eta lixaburdina eta lixatzeko gola daude. Wifi ere badaukazue, pasaitza telebistaren ondoko papertxo hartan dago. Bale, ordaintzeko? Tori giltzak, bi joko dituzue. Nahi baduzue, giltzak itzultzen dituzuenean ordaindu aldi dazue. Bestela, orain ordaindu eta joaten zaretenean utzi giltzak tiradera honetan. Ez, joaten garenean ordainduko dizugu. Ongi, edozein gauzatarako badaukazuen nire telefono zenbakia. Ondo ibili! Bai, eskerrik asko.